investment partners in. Bella Nikeria, Lotu Taskua, Sokale Poa, Horela Nagai Zuse, Woi, Woi, Big Party Yes, Zapal Kuncharemeta, Miserenen Itzarmena, Big Party Yes, Langiteria Lem, Guru Zilzaketam, Big Party Yes, Zapal Kuncharemeta, Miserenen Itzarmena. La Carta de los Derechos Sociales de Euskal Herria y las campañas contra los tratados TTIP y CETA. Conjuntamente, dentro del llamamiento internacional de Otoño en Resistencia, nos lanzamos a las calles para rechazar una vez más esos tratados comerciales. Estos tratados comerciales que, pese al rechazo social, siguen en proceso de negociación firma tras firma. Negoziazioak zepraizupean eman badira ere, horrela herritaren ezagutzako eta kontra egiteko eskubideak murriztu, filtrazio desberdinen bidez, edukia ezagutzen joateko aukera izan dugu. Eta gure beldugan, berreztu besterik ez du egin horrek. TIP, zeitzeta, Estatu Batuekin eta Kanadarekin multinazionalen irabaziak handitzeko leden beraka egindako homologazio bat besterik ez dira. Hau da, gure eskubide sozial, politiko zein naturalak ezabatzea. Handoekin berdinduz, enpresek inongo muga eta kosturik izan ez dezaten. Horregatik, gaurko kale jira honetan, Bruselako zaintzapeko gela itzi batean sekretupean mantendu nahi izan dituzten neurriak kalera atera nahi izan ditugu. Nean erantzukatik